Eta B mailako sariak banatzera Aitor Aldasoro alkatea. Igoko da holtza gainera. B maila 2003 eta 2004 urtetan jaiotako eskualdeko ikasleek osatzen dute, eta hemen hitz lauz, naiz olerkiz, naiz bertsoz idazteko aukera izan dute gaztetxoek. Olerkien alorrean 2 aipamen sari eta 2 sari banatuko dira, hala erabaki du epaimahaiak. 2 aipamen sarietako bat, olerkien alorrean, itzala iluntasunean lanarentzat. Egilea, Estela Gomez Agilera. Eta bigarren aipamen saria, Amets Gazia, olerki lanarentzat. Egilea, Amets Pajares Etxeberria. Etorri ez direnei, badakizuek gero helaraziko zaila euren saria. Olerkien alorrean bigarren saria, zu lanarentzat. Egilea, Garazi Irastorza Arza. Eta B mailako olerkien ataleko lehenengo saria isilpean desioa lanarentzat. Egilea, Nerea Urteaga Riaño Aizpa Mailik jasoko du saria. D mailan, bertsoen atalean epaimahaiak aipamen bakarra ematea erabaki du, eta lan hori idatzi du Unai Goikoetxean Azabalek. Bertso sortaren izenburua Baserria, nire baserria. Unaik ez du etortzerik izan. Eta bertsoen atalean bertan, bigarren saria, hitza ez da alferrikako lanarentzat. Egilea, Odei Munduate Etxeberria. Bertso atalean, lehenengo saria, baserritarra eta kalekumea lanarentzat. Egilea, Uxue Garmendia Mendizabal. Ez pentsa errezadanik, hainbeste sarituen artean. Azalduko da, orain ez bada gero. Bertsoen ataleko lehenengo saria. Eta hitz lauz, 3 aipamen sari eta 3 sari. 3 aipamen sarietako bat, Oroi ta Penak idazlanarentzat. Egilea, Uxue Perez Mujika. Lagunak jasoko du. Beste aipamen sari bat, Xaira lanarentzat. Egilea, Uxue Karnizer Aierra.
Eta hirugarren aipamen saria, Aske idazlanarentzat, egilea Naia Rodríguez Amundarain. Naiak ere jasoko du bere saria, berari dagokiona. Hirugarren saria, B mailan Hitz Lauz. Idazlana lehenengo pausoa, egilea Ireber Arotzena Aranburu. Bigarren saria, Ekaitzaren ostean eguzkia lanarentzat, egilea Maider Pia Unanue. Bera bai, bera Maider da. Gure ingurukoek hain gogoan duten garaia. Tiro hotxak eta egun ilunak besterik ez zeuden garaia. Euskal Herrian, gerraren ondorioz, familia bateko aita eta haren alabaren arteko istorio triste eta nahigabez beteriko kontakizun bat dakarkizuet. Ea gustatzen zaituen. Eskerrik asko. Eta B mailan lehenengo saria, B egiak lanarentzat, egilea Telmo Munduate Goikoetxea. Historia hau etorkinei zuzenduta dau, eta hauen ingurun gizarte ditun iritzi, eta protagonistan batzuk irakurriko dizkizuet. Ni naiz hemen nagoena, ni begirada arrotzen biktima. Batzuek lastima sentitzen dute, beste batzuek nazka soilik. Ni pertsona sentitzen naiz.